Kaixo, orain Zamudiako Maria Jesuseri elkarrizketa egingo diogu. Kaixo, lehen orain dorretzea dena lehen zer zen? Lehen dorretzea, ongo moduen, bai bizizan famili bet, bost edo sei seme alabak eukiben, da bat inzain zen andereño. Eta emote bat klasiek, eta herriko umie joaten ziren klaseka. Eta orain parke teknologikoa dena lehen zer zegoen hori? Hori zen zen, dana baserrizek, da hortuek, hortuarik eta iteko baserrizek, eta hortuek baserrizek izan ziren. Baserrizek eta hortuari, onda usen pabello egizena hortuariek. Bale. Eta orain jatetxeak daudenak zer ziren lehen? Batzuk izan ziren, batan bat dago barri zen. Bai ez, gehien izan direz baserrizek, barriztute, da errotan bat egon zen. Orain udaletxea dena zer zen lehen? Lehen be udaletxea izan zen. Goien egon zen udaletxea, da behien egon zen jatetxe bat, etxe do taberna esaten zaiena, eta pentsatan dut egon zela be karnazeri bet, alboan, eta korreoko ofizine bat. Oin optika dauen lekuen zer egoten zan lehen? Egon zen laba bat, labie, ogizek egiten dara lekuen labie izan zen. Labie, bai goien egon zen etxe bizitza bat, eta bertoko panaderu ez da izan bazan, bai bizitzen zen familiet. Oin gaztestazioa dauen lekuen zer egoten zan lehen? Lehen bestazioa izan zen. Oda pasak etxe bizitza egon zen barruen, atzien, eta